Egunon, hemen duzue agindutako bideoa. Beraz, esplikatuko dugu pixka bat bideo honetan nora egin eta zer egin kutsa horrekin. Informazioak WhatsApp taldearen bidez jasoko dituzue eta WhatsAppa eduki ezean beste bideo batzuetarik. Beraz, ukan duzuen zerrendarekin aurreko egia egitik ukanen duzue kutsa eta aurren gora eraman beharko duzue. Beraz, beharko duzue kontaktuan eman aurreko egiarekin eta ondoko egiarekin. Eta gure gomendioa da, ondoko herria kutsa eramaten duzutenean, alba da ondoko herriko ekitaldira zuzenean eramatea. Eta eramaten duzuen hortan, kutsari ongi etorria egiteko edo, korreka, traktorez edo auto sartzenean, ikurrinekin, txaloka, edo eta beste dozein ideia ongi etorria izango den beste dozein ideiarekin, errezibitzea. Hau ezingo balitz, kasu horretan eskatuko genizuke beste herriarekin ekitaldi hori baino lehen kontaktuan jartzea eta kutsa eramatea. Mugikortasun arazak bali madituzue pandemiaren gatik, eman behar ziste kontaktuan iparra egoako zuen kontaktuarekin. Ekitaldiaren orduan, kutxearen barruan, ametxeen olerki idatzi dagoen pergaminoa dago, eta hau irakurri egin beharko da. Eta barnean ere atximanen duzue gutun azal bat, nun zuen aldarrikapenak eta egiaren ametsak idazten alko dituzuen, meren kasu beharko da aski laburra izan eta albezain argia izan. Zuen ekitaldia deitzeko afitxea mutu bat jasoko duzue, honen antzekoa, gutxua da izangoena, eta erdia nola gutxunetxuri bat izangoena, eta bertan idatzi beharko duzue zuen ekitaldiaren deialdia, eta zuei izango zaizue bai hori inprimatu eta sare sozialetan zabaltzea. Ekitaldia edatzeko, egi bakotxeari da kontaktuan emaitea edabide, tokiko edabide batzuekin, ekitaldiaren euskarazteko eta ezagutarazteko. Euskal Irrati Telebista berria edo naiz bezalako edabide nazionalekin iparragoa jarriko da kontaktuan. Eta egi guztietara ez behigira egiten alko grabatzera, zuen gain konatzen dugu grabaketen egitea. Bideoak bi edo hiru minutokoak izatea eskatzen dugu, eta grabatzailea edo telefonoak horizontalean graba dezala. Hiru edo lau bideo bidaltzea eskatuko genuke ekitaldearen momentu ezberdinetakoak. Eta hor berean ikusten duzuen zenbakira igorri beharko dituzue ahal bezain file. Baionatik segurara. Herri bakoitzak bere gain hartu beharko ditu bere ekitaldearen gastuak. Horrez gain galdetzen dizuegu ala ere ahal baduzue diruztatzea ekitaldi nazionala. Eta horretarako hemen azpiko kontu korronte honetara egin beharko zenukete zuen aportazioa. Eta diruztatze hori emaitean galdetzen dizuegu egiaren izena emaitea. Kutxa, daitezen kutxa bete. Bistan dena kutxa hau ez da egiazko kutxa, zenta gaur egun Argentinan delako. Eta galdetzen izueku jorratutako aldarrikapena edo mezua edo ametsaren erabaki hartu bali maduzue, helaraztea zuen iparra egoako kontaktuari. Kutxa bera auzolan erraldoi bada, beraz, zuen herriek antolatzen duzuen horretan du bere indarra. Prez gira! Heldu gira! Bizi gira! Kutxa bera!